Data bat ematearren 1983a da, eta Iruñan sortu zen. Eta Iruñan toki jakin batean Auzolan liburu denda. Auzolan liburu denda martxan jarri genuen 1987an, eta hori bihurtu zen topaleku bat, kultura orokorrean, euskaraz eta gaztelanezko, baina mundu berri horren garai hartako topaleku bat. Hor dinamika bat sortu zen, bilerak, erakusketak, eta han biltzen zen jendeen artean, bazeuden euskaraz eta idazten zutena, Peio Lizarralde, izen baten batearren, edo Miguel Sánchez Hostiz, gaztelaniaz idazten duena. Bueno, jende hori biltzen ziren liburu denda horretan, Auzolan, eta hor sortu zen aldizkari bat sortzeko, aldizkari literaria sortzeko. Eta gainera, modu bi hizkuntzetan eta modu nahiko librean, inolako mugarik gabe, literatura zen muga. Txema Aranaz gure taldean zegoen, Auzolan liburu denda sortzaileetako bazen, bera ikasketaz gaineaz arkitektura ikasketak zituen, beraz diseinu eta maketazioa eta kontu horiek oso kutxuena zituen, eta ikusi besterik ez da, zerbaiten marka balima daukagu, edukiaz aparte da liburu zainduak egiten ditugula, hori Txema Aranazek markatu zuen. Eta hori sortu zen Pamiela izeneko aldizkari bat, Pamiela izena Peio Lizarraldek proposatu zuen, hor eztabaida dago zer izan daiteke Pandoraren kutxaren euskal interpretazio berri bat, edo, Peio zion, baina agian berari galdetzea izango dago berena, Peio zion, edo niri kontatu zidan, behintzat, baserrietan gordetzezala kutxa bat, kutxa itxita egon bartzen. Eta belaunaldi pasatzen zen kutxa bat zen, eta suposatzen zen familien historia gordetzen zala, eta transmisio horretan, eta ez nahi zoroitzen ongi, berak azaldu beharko luke, historia kontatzen zirela. Baina, kutxa hori ireki ezkero, familia horren edo etxe hortako munduko desgrazia guztiak eroriko zirela. Pamiela oso izen politia da, esanguratsua, eta horrela erabaki zen. Orduan, 1900 esan bezala 83an aldizkaria sortu zen, baina hurrengo pausua izan zen, bigarren aldizkarian plantatu zen Pablo Antonianari omenaldi bat egitea. Eta aldizkari monografiko bat prestatu zen hortarako, eta pauso bat aurrera emanez, batek esatzen, eta zergatik ez gara Pablo idazle ordurakoia baztertua, ez digu liburu argitaratzen Pequeña Kronika izeneko liburua, eta hori izan zen Pamielan lehen argitarpena, baina berehala Peio Lizarralderen E pericoloso sporgersi, izenburu italieraz da, baina narrazio labur bat euskaraz, handik hilabete gutxitara argitaratu zen, eta hori izan zen ibilbidea, bi tituluekin, eta 35 urte hauetan, ISBN uste dut 1200 daudela, 1200 titulu edo argitaratu ditugu. 1980an, garai hartan, hezkuntza sistema aldatu egin zen, eta testu liburu berriak sortu behar ziren, eta euskal testu berriak sortu behar ziren, eta ni harreman garai hartan banakuntza zela eta hurbiltasunengatik Erein argitaletxetik egin zuten proposamen bat, ni ardura hori hartzea eta promozio komertzializazio ardura hartzea Erein argitaletxean, bereziki testungintza, baina bai orokorrean. Eta hor Ereinen egon nintzen 10 urtez, eta 2000 urtean berriro Pamielara itzuli nintzen. Pamielak izan ditula salto desberdinak, eta orduan horietako bat erabakigarria izan zen, Pamiela krisi ekonomiko larri batean, gauza arrazoi luzea da azaltzeko, baina gehien bat zen gaztelaniaz literatura 80. hamarkadan asko eta apostu fuerte egin zuen Pamielak,
euskaraz jarraitu zuen, eta hor daude 80. hamarkadan titulo referentziala argitaratu zituen Panbiela, asko Bernardorenak, edo lehenago ni ez naiz hemengoa Joseba Sarrinaindia, edo Gizonare bakardadean Bernardoren novela, edo haur literatura, behi euskaldun baten memoria, horiek urte horietan argitaratu ziren, baina aldi berean gaztelaniaz hau literaturan apustu forte bat egin zuen, eta etzan aurrera atera. Gero eta gauza bat nabarmen ikusi zen Madrilgo korteak nolabait, eta horrek sortze zuen komunikabide, zentralidade horrek uste zitula beste literatura, gaztelaniaz egiten zen literaturak eta industriak kanpoan uste zituen. Eta bukatzeko, orduan, bai ibilbide berri bat hasten. Pamiela esate baterako bi jarri behar balimeara bi data da 1983-tik 2000 bitarte horretan etapa bat esan dezakegu, eta beste etapa bat 2000 urtetik gaur egun arte. Eta izena jartzeko nolabait lehen etapa izan zen etapa bat ez dute esango ez zela profesionaleki, baina eske definitzean joan, esatean joan, bigarren etapa profesionala izan zela, apustu profesionala. Profesionala izan zen zentzu ekonomizista horretan, hau da, eratuko dugu, egingo dugu egitura profesional bat, non egongo dan jendea, soldatak kobratuko duena, hilabetero, hori bakarrik egiteko, argitaletxean lan egiteko, ez beste inon, ez. Ordura arte, zera zegoen, ez. Txema zen jarraitzen zuen bere bizkar gainean, baina, berak daki, ze koste ekonomikoarekin. Eta hori lortu genuen. Egia da ere bai, eta askotan esaten du nik, galdetzen digutenean, zen mailan lan egiten du Pamiela. Nik esaten du, Pamiela hilabetero 6 nomina ordaindu behar ditu, Pamielak. Baina Pamielan agian 15 edo 20 persona lan egiten dute, kanpoko jendea, eta hori posible da argitaletxe militante bat, baina ez da gure meritua, nik pentsatzen dut, euskal gintzan hori gauza normal badala. Beti, ibilbide honetan ondoan izan den jenden artean, eta hasieratik Bernardo edo Bernardo Atxaga, Ruper Rodorika, edo Guillermo Sánchez, eta egin zuten apostu personal bat, eta esan behar da ere bai ekonomikoa. Pentsatzen dut beste argitaletxe hor badaude azken ezin da ulertu gure kultura jende askoren eskuzabaltasunagatik eta aportazio ekonomikoagatik. Orduan, garai hartan pesetak ziren eta beraiek modu eskuzabalean milioika peseta asko jarri zituzten. Eta baldintza bakarra izan zen proiektu kulturaletan argitaratu eta irabazi guztiak, noski soldatak ordaindu, baina horretaz aparte behin eta berriro proiektu berrietan berri inbertitu. Ezin da ezkutatu periferian gaudela. Herri txiki honetan periferian gaudela esatea igual butat bada, baina egia da. 80 kilometro daude soilik hemendik Donostira, baina guk gure egitura administratibo politiko desberdina da, eta beraz guk beste zailtasun batzuk izan ditugu. Esan behar dugu Jaurlaritzaren politika euskal liburuetan, euskarazko liburuetan izan dela benetan beste kasuetan ez, baina hor badagoela nolabait esateko ikuspegi nazionala, orokorrean, kultura nazionala, eta orduan hor ez dira salbuespenik egiten. Euskaraz argitaratzen edonor, dauka eskubidea diru laguntzak izateko euskaraz argitaratzeko. Eta hori guretzat izan da erabaki horra, bestela ezin genuen aurrera egiten. Aldundi desberdinak badituzte politika propioak industria laguntzeko, inkluso programa txikiak, liburuak Bizkaian, argitaletxe Bizkaitarra laguntzeko, Gipuzkoan. Claro, guk urte askotan, 30 urtetan, guk ez dugu izan olako aukerarik. Begira, gu harro gaude
kanpora begira, alde horretatik, bi gauzakit. Eta da, lortu dugula, bai Kataluniakin eta bai Galiziarekin gure egileak aruntza proiektatzea, ez? Eta alde batetik Kalandraka argitaletxeekin bai badaukagula benetan aliantza estrategiko bat, eta gainez datozen urtetan, ja ikusten da badago perspektiba bat, ez? Pasa dira ja 15 urte eta 100 eta piko album ilustratuak argitaratu daude, eta horren onarpenare jasotzen dugu adituen artean, ez? Beraien diagnostikoa zen, errealitatea zen, ez zeuden aurrak ez zeukaten album ilustratu, irudien album ederrak euskaraz sortuak eta eginak, ez zegoen apenas hori, arazo ekonomiko bada eta da produzio eskalan arazo bat oso garestia da hori ekoiztea, eta hortarako behar duzu koedizioak egin, aldi berean milaka album argitaratu. Bigarrena da, gure helburua da, euskarara ekartzea munduko lanik ederrenak arlo horretan, ez? Nolabait kanonikoa direnak, ez? Ezinbesteko erreferentzia horiek, ez da? Hori nazioartean guk negoziatzeko interlokuzio hori izateko behar dugu, euskaldun bezala, joate zara Frankfurta negoziatzea eta euskaraz atera nahi dugu, demagun dirua daukagula. Eta galdetuko dizute, zenbateko tira, 800, jarriko nahi zurekin harremanetan. Ez da berdin, Kalandrakekin batera joaten bali mazara, eta joaten bali mazara jentearen ganat, argitaratuko dizugu euskaraz, gaztelaniaz, katalanez, 4 hizkuntzetan. Eta gainera, 10.000, horietatik 800 euskaraz. Lehenbiziko kontua. Eta bigarrena da, harreman horretan, joan da etorriko horretan, bakoitza bere neurria, gehiago dago ekartzeko, ateratzeko, baina urtetik urtera aldatzen da, baina hor gaude 45, batzutan euskaraz, gaztelaniaz, hori ibiltzen gara. Baina hori hizkuntza aldetik, baina gai aldetik edo genero literario aldetik ez, fikzioa soilik, aurre literaturan soilik euskaraz, fikzioa helduentzat 90-95 euskaraz, eta gero saiolana. Eta saiolana guk argitaratzen ditugu etortzen zaigun hizkuntzan. Batzutan egon dira itzulpenak. Eta hortan bi hildo nagusi daude. Alde batetik memoria historikoa, gerra zibila eta frankismoen errepresioa. Hortan erabaki horra izan zen Jose Maria Jimeno Juriokin izan genuen harremana, hori alde batetik, eta gero Nafarroko historia. Nafarroko historia guretzat gure memoria historikoekin lotua dago, baina guretzat garrantzitsua da oso. Eta hor badago liburu, nolabait marka bat jartzearren, La Navara Maritima liburua, baina geroztik etorri dira askoz liburu gehiago. Orain, gaur egun, hau da, 2019ko azaroan, Pamela bezala, ze desafio daukagu? Transmisioa. Honen jarraipena bilatzea. Eta gero kanpora bila argitaletxe bezala, begibistako gauza bada, krisi kulturala handi batean gaude. Liburugintza, irakurtzaletasuna eta horre planteatzen da krisi kultural horren islada bat bakarrik, ez? Baina islada larri bat, eta guk pairatzen ari gara. Eta hori kezkaturik gaude, baina kezkaturik gaude argitaletxe bezala eta herri bezala eta komunitate bezala. Askotan ere errexegi esaten da, teknologia berriak denbora kendu dio libra, egia da. Denok gertatzen zaigu, norberatik hasita, ez? Baina hori baino gehiago da prestigio sozialarena. Suedian edo Alemanian, gu baino, diru gehiago daukan jendea, oda txatarra teknologio erosi dezaken jendea, irakur maila, irakurketa eta maila, askoz 40 puntu gainetik dago, estatu mailan, esaten nahi naiz, eta hori da euskaldunak nor kontagiatzen gaitun, ez?
eta mantentzen da. Arazo hori arazo larria da. Eta are gehiago, komunitate linguistiko bezala, benetan lehen mailako arazo politikoa da. Eta politikariek benetan hontan hartu behar dute, erabaki estrategikoa hartu behar dituzte. Baina benetan. Ni egona naiz, eta ez dute hortan izena emango, baina guanikan gurua den baten hitzaldian, persona batek esatezula 2006an esatezun, 2010an edo 2012an liburuaren negozioa paperarena eta digitalana berdinduko da, eta 2014an horrela papera desagertuko da. Eta, bueno, hori biztan da, hori ez dela ikusi. Gero, saldu izan du da Euskarri digitala, esan ez, horrek irakurtzaletasuna bultzatuko dula, bueno, liburu gehiago irakurtzeko aukera dagoela, baina hori ez da kontua. Liburu digitalak ez ditu irakurle gehiago ekarri literaturara, hori ere ez da. Eta guri ez digu eraginik egin. Bai badagoela iraultza bat, iraultza handi bat emandazkeneko 10 urteetan digital teknologia, eta da inprimatzeko moduan. Liburugintza, euskal liburugintza esan dut, posible izan du da tituloen literaturan gehien bat, literaturan orokorrean, tituloen kopurua mantentzea inprimatzeko teknologia aldatu delako. 2008-2009 arte offset inprimatzen zen, bakarrik teknologia hori zegoen, eta, bueno, komplikatua da esplikatzen, baina, bueno, kontua da oso kalitatez honeko inprimaketa zela hori, eta oraindikan hoberena da, baina horrek kostu handia zeukan, izugarrizko makina erraldoi batzu dira 4 koloretakoa, jarri behar dira martxan, bakarrik martxan jartzea olako makina batek 2.000, 3.000 euro balio du, eta hortik aurre ordu bat, ez da, inprimatzeko. Horrek zer zekarren, guk egin behar genituen tiradak alabeharrez izan behar ziren liburuaren salneurri unitarioa jesteko, 1.500-2.000 aleko tiradak, hortik bera ezin ziren egin. Horregatik, orain dela urte batzu zeuden hainbeste liburu agortuak. Inpresio digitalak aldatu egin du, hain posible da tirada laburrak egitea, berehala erantzutea liburu bat agortzen denean berehala inprimitzea, eta guk gure historiari ikusten balima da, gure produzioa, hasi ginen teknologia berri horrekin bikoiztu egin genuen gure produzioa, gure tituloen zera. Tituloa, bataz besteko salmenta jetxi egin zen, baina guk liburu gehiago jartzen dituen zirkulazioa. Azkeneko 10-15 urtean demanda balima dugu gai gara liburui aurre egiteko, eta hori etzen posible orain dela 10 urte. Bi norabidetan, alde batetik laguntza zuzena liburuari, orain euskal liburugintzan, euskal liburugintzan gehiago demanda sortzea, ez? Eta gero irakurzaletasuna prestigiatzeko beste estrategia desberdinak, nik ez ditut. Xabier Leteren Egun sentiaren esku izoztuak poema liburuekin argitaletxe bezala, egin genuen ibilbidea hori hiltzatuta geratu zaigu denoi. Bernardo Atxagaren Soinujolaren semea argitaratzen genuen urtea, izan zen estanda bat gauza, ere bai, Durango zen ere bai, harrigarria. Geratu ginen, baina ez da bakarrik alde komertziala, geratu ginen 6 aldiz libururik gabe, 5 egunetan. Ez dakit zen pasatu ziren, 3.000 ale, ez ziren iritsi, baina horrela esan da asko da, baina han banan saldu ezkero, bada, eta ze jende mota, ze transversala zen, Xabier Leten bezala, ez? Gauza egeratzen zaizkizu buruan, ez?